Nik uste dut, ni orain dela gutxi konturatu naiz, ba, badala ere behar bat nere kasuan, ez? Musika egitea eta idaztea, lagungarria dala, ez? Niretzako, nik uste nuen, gehien bat eta batez ere plazerragatik edo afizioz gaudela hemen, ez? Musikaren mundu hontan. Eta, bueno, ba, pasio bat ere bada, ez? Baina nik uste dut ere badala lagungarria, ez? Kantuak idaztea eta, bueno, ez dakit, beste batzuk, bestelako Argentinan adibidez jende asko jotzen da psikoanalistarengana, ez? Ni oraingoz ez naiz joan, baina kantuak asko lagundu naute, ez? Eta, bueno, igual psikoanalisten badago hemen, ez? Baina ez dut berengatik eski hitz egin nahi, baina ze neri pertsonalki, musikak asko lagundu nau, ez? Gaur, ezohiko proposamena, ekarri duzu etxe honetara, bazterrean utzitako kantuak, ez dakit, holako zeo zer esan daiteke, ez da, bide ertzeanen, ibilbidean zehar, ba, bide bazterrean utzitako kantua, ba, diskoetan sartu ez diren horiek, ez dakit inoiz, ba, noizbait, kontzertu baren baten edo jo izan duzuen. Ez dakit, gaia aurkezteko behar bada egokiena izango litzake kantu horietako bat entzutea. Zuk zeuke aurkeztu euria lekorean du izenburu kantu honek. Bai. Bueno, gu esatet, ni beti musikan anaiakin egin didatalako bidea, ez? Baina, bai, gu hasi ginen, oso gaztetan musika egiten edo, ba, anai zaharrak, tortura sistematika taldean jotzen zuen, punk talde bat zen, 80ko hamarkadan nahiko oihartzuna izan zuen. Eta gero bukaera taldea osatu zuen beste anai batekin, Baxirekin. Eta gu 14 urterekin gurasoekin batera jute ginen kontzertuetara anaiak ikustea, ez. Orduan gu ja etxetik jaso genuen musikarako joera hori, ez. Eta ja, ba, oso gazte hasi ginen, musika egiten edo, bueno, musika egiten edo kantu ziztrin batzuk osatzen. Eta gero unibertsitate garaian edo hasi ginen, poesiarako joera hori garatzen, ez. Eta ni gogoratzen naiz, Leioan ikasi genuen kazetaritza eta, ordukoa da orain joko dudan abesti hau, Joseba Sarrionandiak, euskeratu zituen poema galego batzuk, eta hau, Luis Amado Carvallok idatzi zuen 1927an, eta hori Sarrik euskeratu zuen, da poema naufragoak edo biburuan jasoa izan zen, ez? Euria, bueno, taberna izenarekin berez, ez? Eta hori gogoan dut, musikatu genuen lehen poemetako bat izan zela, ez? Eta, bueno, gero bidertzean osatu genuen, baina sekula ez genion bide eman abesti honi, ez? Garroter da.